Ez da aurrera atera Yolanda Barcina, Nafarroako gobernuko presidentearen kontrako zentsura mozioa. PSN iragarri bezala, abstenitu eginda eta beraz, karguan segiko du Barcinak. Goizean goiz hasi da Nafarroako parlamentuan mozioaren saioa, Bilduk eta Aralar Nabaik pasaden astean erregistratu ondoren. Parlamentuko araudiaren arabera, mozioa sinatu duen parlamentarietako batek egin behar du lehen agerraldia, eta horrela izan da. Bilduko parlamentari Bakartxo Ruizek hartu du hitza. Bere esanetan, mozioa aurkeztea ondo pentsatutako erabakia izan da. Espainiako murrizketak aplikatzea eta Nafarroako aurrezki kutxa deuseztu izana egotzi dio Barcinari. Erabaki ausarta da, bai, baina erabat logikoa eta erabat justifikagarria. Ze arrazoi dugun zentsura mozio hau aurkezteko, zenbat arrazoi ditugun, zerrenda amaitezina da. Arrazoiak asko eta askotarikoak dira. Nagusiki, egoera ekonomikoari eta egoera sozialari aurre egiteko gobernu honek eta presidente honek erakutsitako ezintasuna eta ezgaitasuna. Eta horrekin batera, demokrazia bera ere aintzat esartzea. Hain justu, presidente karguan ordezkatzeko hautagaiak hitz egin du segidan, Juan Carlos Longasek. Nafarroa larrialdi egoeran dagoela azpimarratu du, eta aldaketa beharrezkoa dela. UPNek mozioa ezker abertzalearen propaganda baino ez dela esan du, eta PSNek berriz, nabarmendu du Nafarroaren oso bestelako ikuspegia dutela EH Bilduren aldean, eta horregatik abstenitu direla.